Txikiz! Egunon! Zer modu zaudete? Badakizu zenbat egun daramatzagu atzean? Bederatzi, begira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9. Egun bat bakarrik falta zaigu 10 egunak betetzeko etxean. Oso ondo, gaur ez da inoren urte betetzea. Baina, baditugu gauzak ospatzeko, ez da? Etxean gaude, maite ditugun pertsonekin, eta hori ere oso polita da. Eta ospatu behar da bai. Laguna, gaur kontatuko dizuet txori-horiaren ipuina. Badakizuen hori gustatzen zentzaion pilo bat ipuina hau? Aitor eta Endikari. Aitor eta Endika badakizuen hor diren, ez da? Endika gurekin dago 3 urteko gelan, eta Aitor dago 5 urteko gelan. Eta bere amatxo ere ezagutzen dugu. Nerea, badakizu erain nor den? Bai, ez da? Lagunak, lehenengo prestatu behar gara. Venga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, eke, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, bale orduan, prest gaude. Txori-horia! Begira, gerturatuko naiz pizkatxo bat. Beitu. Ui! Jaio aurretik, danak ezberdinak ziren. Boitu, arrautz bat, begira ze handia zen. Eta beste bi hauek txikiagoak. Bata horia eta bestea txuria. Hau ertaina da. Eta kolore batzuk baditu, bai, begira, ikusten dituzue? Eta begira bi hauek, handiak dira, bai, ez da? Ui, jaiotzerakoan ere, danak ezberdinak ziren, beitu. Putrea, tukana, txori-horia, kakatua, pikapinuak, mandarin ahatea, eta albatrosa, beitu albatrosa ze handia den. Uau, zenbat hegazti! Danak egin alzuten egan, baino txori-horiak ezin zuen egan egin. Bere hegoak txiki-txikiak ziren, bai. Baino txori-horia oso trebea zen, eta asko gustatzen zitzaion asmakizunak egitea. Beitu, erabiltzen zituen, etxetik topatzen zituen gauzak, eta asmakizun ezberdinak egiten zituen. Begira, begira. Uau! Txori-horiari gehien gustatzen zitzaiona, bere lagunekin bere asmakizunak konpartitzea zen. Beitu, ze dabil egiten kakatua? Bera bakarrik dabil jolasten, beitu ze asmatu duen txori-horiak. Muelle bat jarri dio bestaldean eta horrela kakatua bera bakarrik jolastu dezake. Egun batean, egan egin alzuten hegazti guztiak joan egin ziren. Agur, txori-horia, postal bat bidaliko dizugu. Agur, agur! Eta danak joan egin ziren. Teok, egunero, postalak ematen zizkion txori-horiari, eta txori-horiak ikusi zituen bere laguntzo guztiak toki ezberdinetan. Begira, tukana, kakatua, danak pospozik zeuden. Egun batean, txori-horia triste zegoen, eta Teok galdetu zion. Zer gertatzen zaizu, txori-horia? Triste nago, nik ere lagunekin egon nahi dut, eta toki ezberdinak ezagutu nahi ditut. Badakit, esan zuen Teok, zergatik ez dugu zeo zer asmatzen
zuk ere egan egiteko. Bale, esan zion Txorioria. Eta egun osoa eta gau osoa, asmatzen eta asmatzen pasatu zuten. Eta hurrengo goizean, begira ze asmatu zuten. Egan egiteko motxila bat. Txorioriak jarri zuen eta egan joan egin zen. Postala bidaliko dizu, Teo, esan zion bere laguntxoari. Txorioriak itxasoa zeharkatu zuen, eta begira zenbat animali ezagutu zituenan. Antzeta, ubarroia, gabaia, beste antzeta bat, sanga, beitu, sanga eta antzeta nahiko antzekoak dira. Eta lanperna musu. Musu baten izena dauka, zelako polita. Gero, basamortura heldu zen, eta basamortuan ostrukak ezagutu zituen beitu. Ostrukek ere nahi zuten egan egitea, horregatik Txorioriak beraiek ere egan egiteko asmakizuna egin zuen. Ostrukak pospozik jarri ziren. Orduan, oioarentzat beste bat egin zuen, eta kiwiarentzat beitu kibia. Hau ez da jaten dugun kibia, beste bat da. Pinguinoari beste bat egin zion, eta hartzuriari beste bat. Orduan, hartzuriak erabaki zuen ipar polotik hego polora bidaiatuko zela. Txorioriak mundu osoa ikusi zuen, eta egun batean, asko gustatu zitzaion toki batera heldu zen. Ezagutzen dituzu hemen agertzen diren pertsonaiak. 3 begiko igela, munstro urdina, begira gogoratzen duzue? Zergatik zeuzkan horrelako beso luzeak? Besarkada erraldoiak emateko. Orduan erabaki zuen, bertan bizitzera geratuko zala. Begira, hori nor da? Munstroa rosa! Laguntxo guztiak elkarrekin. Eta Txorioriak, beitu, postal bat idatzi zion, bere laguntxoari, Teori, kontatu zion, ezagutu zituen laguntxo guztiak, eta zenbat gauza asmatu zituen beraientzat. Eta berarekin etortzeko eskatu zion. Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Aizue lagunak, kontatuko dizuet gauza bat. Nik ere animali guztien izenak ez nituen ezagutzen, eta ikasi behar izan ditut zuei erakusteko. Orduan proposatzen dizuet gaur, bilatzea kakatua, lanperna musua, eta ikusi dituzuen animali guztiak. Begiratu dezakezue nun bizi diren, ze jaten duten, egan egiten duten edo ez, eta gero igual margotu aldituzue. Edo bestela, etxetik dituzuen ipuinetatik, saiatu alzarete animali horiek bilatzen. Igual baten bat, topatzen duzue. Bueno, laguntzoak, beitu gaur egonda mailan niri ondoan, ipuina entzuten, hasieran jartzen zen super urduri, eta azten zen saunka egiten, horregatik ez nion uste nirekin egotea. Batzutan, entzuten dituzue beraren pausuak etxetik, urduri jartzen da ipuina kontatzen dudanean, baina begira. Gaur, geratu da lasai, egondamen nire ondoan, baina ez duzu ikusi, begira. Ikusten duzue? Orain lo dago. Deituko diogu? Maia! Bueno, laguntzak, asko gustatu zait gaur zuekin egotea berriro, bale? Eta bihar berriz ere elkarrekin egongo gara. Beraz, musu erraldoi bat, eta gogoratu, asko maite zaituztet, eta gogo pillo bat dauzkat, zuekin berriro egoteko, bale?
Agur lagunak!